Kaixo. Kaixo zer moduz. Euskara maite dugunek hemen gaude. Aurrera gure hezkuntza laguntzen dut. Euskara bizitzea, ikastea eta hitz egitea da egunero. Hizkuntz kosmobizioa Euskaraz hitz egiteko JK lortzeko arte. hizkuntzak bizirik daude. Maitea. Als Països Catalans viure en catalán, Euskal Herrian euskeraz bizi nahi dut. Besarkada handi bat. Zilaren inparantza naiz. Kaixo, ni Alberto naiz eta testu bat euskera ikasten zoragarria da. Euskara burua zabaltzen du. Euskal y el catalán de la mano. Euskara naiz. Euskara ikaslea naiz. Euskaren eguna Valentzia. Euskara altasuna. Beti aurrera, Valentzia euskara. Gora desberdintasuna. Bernat Etxeparek 1955 esan zuen Euskara jalgialdi plazara, jalgialdi mundura. Esan dezakegu Euskara mundura jalgitzen ari dela. Euskeraz beti muturra aurrera. Euskara hitz ederrez beteta dago. Euskara bizi nahi du. Gaur eta beti euskaraz. Egunon, Dani naiz. Gora godeia eskatuta. Euskara da, euskaldun egiten gaituena. Euskaraz bizi nahi du. Hizkuntza denak beraldikoak. Ona guztiontzat. Euskaraz eta katalaneraz bizi nahi du. Gora herria. Lore gorria. Euskaraz beti aurrera. Ez izan lotzatu, ez izkutatu zure hizkuntza. Gora euskara. Bakea eta askatasun.